irakaskuntzan, musikan eta beste gauzetan ere, niretzat klabea hori da. Beraiek gustora zerbait ikastea. Eta nik pentagramanea, bueno, esan dit, bueno, ezaguna zera pentagramanearen gatik, hombre, nik badakit esan izan du jate, baina ni beste mundu batean bizi, osea, nik ez dakit zeinek erabiltzen duen, zeinek ez duen erabiltzen, osea, ez dakit, ez naiz konsciente horretaz, orduan esaten diaten, ai, ba, bale, ba, oso ondo, ez da? Bueno, orduan, nik ikaslekin badakit posibilitate desberdinak daudela, ezta? Lenguaia musikalarekin hastea edo ez hastea, batzu kolorekin, beste batzuk ez dakiz zer. Nik desde luego apustu egin nuen nota sistema tradizionala edo notak lantzearekin. Eta umeekin asko lantzen dut gainera bai notak eta bai erritmoa, oinarria hori dira, horiek dira. Hala ere, aurrezkuntzan hastena izenean garrantzitsuena kantua da, osea, ez dago bat ere zalantzari, kantua da importantena umeekin egiten dugunean. Gero jolastu nahi izun guztia, eta gero beti dedikatzen dio denbora, ba, txiki bat, ba, notak eta ikasteari. Urte askotan, hasten nintzen lehenengo mailan pentagramanearekin. Eta, bueno, ondo, zeren eta lehenengo eta bigarren mailan euskan ordu terdi. Eta orduan, ordu terdi horiek ziren, bi saio, hiru ordu laurdenekoak, eta jo, oso ondo moldatzen nintzen. Baina guain dela bi urte, zuzendari gesantzi nahizu. Ordu tegiak egiteko eta kriston arazoa dauzkagu, eta ordu beteko saioa izango duzu. Eta ni, jo, ordu bete, hasi nintzen ematen klasea lehenengo mailan, eta konturatu nintzen, jo, bueno, ni oso nervioso jartzen nintzen, ze egin nahi nuen guztia ezin nuen egin. Ezin denborik ematen ezer egiteko. Eta orduan, erabaki hartu nuen, bueno, ba, orduan hasiko naizena da, lenguaia musikalarekin, lehenago, ba, laurtekin, bosturtekin, horrelakoren bat. Eta egia esan, orain, esperimentatzen ari naiz. Eta gaur ikusi ikutuzuen gauzatxo batzuk izango dira nire esperientziak. Argi utzi nahi zuet gauza bat, nire esperientziak dira nereak, eta ez dira zuenak baina hobeagoak. Askotan, gutxi etxi egiten dugu gure lana, eta ni seguru nago zuek dituzula nereak, baina askozaz gauza interesgarriagoak. Seguru, seguru, seguru. Gertatzen da, ez degula kontzientzia hori izaten askotan, eta bueno, hortxe dauzkagu, eta askotan oso gauza interesgarriak daude. Eta horiek niretzat jakin berko genuke konpartitzen. Ni guain dela lau urte, uneden, bueno, ba, klaseak eman behar nitxula eta hasi nintzen, ba, grabazioak egiten, horrela, ba, bueno, besterik gabe. Eta, bueno, orduntxe hasi nintzen, eta gaur egun, ba, bueno, grabazioak egiten ditut, eta jartzen ditut, zertarako, ba, nahi duenak arditzen. Pentagrama nena bezala, hor dago, blog bat daukat, gero esango izue zein den, gaur ikusiko ditugun blogak ere hor, bideoak hor jarri ditu dalako, norbaitik hartu nahi badu, nahi ez duenak, osea, nahi dezuten bezala. Bueno, orduan, lenguaiarekin hasi nintzenean, jo, konturatu naiz, ba, hartzen dutela. Beti ere ez da denbora asko dedikatu behar, ze beste, konturatzen zeranean, eta zue badakizu oso ondo, lau, bost urtekin, hiru urtekin, ja, aspertzen hasten direla, pum, kanbio errollo, bai? Orduan, aurten, lau urtekoekin hasi naiz, eta hiru urtekoek ere, ja, dan, dan, dilin, dan, eta irakurtzen dituzte, inolako problemari gabe. Eta guain, guaingo fasea da, txaloekin egin beharrean, instrumentuak erabiltzea. Orduan, nagoen fase experimental, nola baita zehazteko, ez da? Zuek ere horrelakoak ingo dituzue, eta azken finean, nik bueltasko ematen dizkiot buruari, eta batez ere, helburu horrekin, ez da? Nola lortu beraiek, hau, asimilatzea, denbora gehiagirik pasagabe, eta gainera beste gauza bat, pentagramenean nerezat garrantzitsua, eta da, beti daude ikasleak segituan hartzen dutenak. Osea, oso bizkorrak dira, eta sol, asi, bon, pon, pon, pon. Baina, badago portzentai bat asko kostatzen zaienak, orduan, horiei lagundu inbertzaile, hori da nire iritzia, bai. Orduan, orain ikusiko deguna, adibidez da, esperientzi bat, ba, bueno, beti gertatzen zait, ezta, egunen batean buruatzen zait, paja mental bat, bueno, hau ingo dut. Eta batzutan, esaten dut, buah, ze txapuza izan den gaurkoa, ezta. Baina beste batzutan, ez da, ostras, ze interesgarria. Eta orduan, zea izera, ba, pixkana, pixkana, gauza horiek, zure programaketan sartzen ari izera, ezta. Eta hau da dibidez esperientzi bat, musika lenguaiako parametroak eta lantzeko interesgarria iritu zitzaidan esperientzi txiki bat. Zatizue, berriro, zuek seguro antzeko gauztak eta hobeak ingo dituzuela. Baina, bueno, pentsatu nuen, agian interesatuko zaiot norbaiti, eta ikusi ingo dugu. Gero, bai? Lehen, entzun dut, non baiten idatzita zegoela, baina... Ez, baina ez da behar, ez da behar, hau beste ordena gailu bat da. Dale. Bai. Ez dakit zer esan nahi nuen. Bueno, bai, gaurko itzegin da itzegin ari naiz, baina ez da izango itzegin da itzegin, gero joberko dezute, instrumento joberko dituzue, bi instrumento, eta gaur joko dezute lehenengo aldiz instrumento bat, inoiz jo ez dezuten, komila tartean, inoiz jo ez dezutena, eta ikusiko dezute jo daitekela inolako arazori gabe. Bueno. Barkatu.
zue hain arrapaladan hitz egitea, baina nire asmoak geratu dira pixka bat, eta orduan egokitu gara daukat. Bueno, nik deitzen diot orkesta errueda, eta ikusingo dugu. Ikusi duzute ez da beste munduko gauza, hau ez egin dut honetarako, esan nahi dut ez dala izan aste betean edo, bueno, astean behin daukat saioa, esan nahi dut ez degula egin aste betean prestatu urrengoan egin, ez bapatekoa dala, osea ez dala, osea edozeinek egin dezakela. Eta lortzen dezuna da, ba hori instrumento asko, zuek agian ez dezute izan mo, txirulak, soberan ezaten ditut eta orduan txirulak jartzen dizkiet, eta harmonikak ere. Harmonika gero landuko dugu eta ikusiko dezute ze aukera ematen dituen harmonikak. Bai, baina ikusi dezute ere, ba, haizezko instrumentoarena lantzeko ere, ba, interesgarria dela, ez da? Hor timbre desberdinak lantzen dituzu, forte piano landu dugu, eta erritmoa ere landu dugu, ez da? Dan, dan, dilin, dan, ba, Imanol Rupitarak uste erabiltzen dula hori, ez da? Dan, dan, dilin, dan, hori guztia. Bueno, hau da esperientzi txiki bat. Gero, esan dudan bestela, aurreratu behar izan dut noten ikasketa. Orduan, pentagramenean lehen histori, nire otxura zan, historio guztia kontatzea. Baina aurten, bost urtekoekin ari naiz, pixkanaka, pixkanaka. Pertsonai bat, urrengoan beste bat, urrengoan beste bat, urrengoan beste bat. Orduan, nota batzuk ja ezagutzen dituzte. Eta, lehen esan dudan bezala, kantatzen dute, dan, eta ikusiko dezute guain gauza interesgarri bat oso ondo funtzionatzen duena. Nik beti hori izaten dut, ez da, funtzionatzen du, ez du funtzionatzen. Eta ondeko oso ondo funtzionatzen du, guain ikusiko dezute. Bai, esan nahi nuena zen, zuk, ba, beti gitarra erabiltzen dut, ez da gindun dauka dan. Ez da gindun utzi dudan. Ah, handaukat, handaukat, bai, lasai. Ez, gero erabiliko dut. Esan nahi dudana da, askotan, kantatzen dugu sol, mi, sol, sol, mi, adibidez. Guain dela bi urte egin nuen, Katalin izeneko, uste Bizkaian bizi dela, kodali metodo bat,
eta jo, izan zan, niretzat, nik ez dut kodali aplikatuko, baina gauza asko oso oso interesgarriak iruditu zitzaizkidan. Orduan beti ikasten ari zera, beti ikasten ari gera. Eta niretzat hori da mantendu behar deguna. Bueno, orduan, orain, esan nahi nuena zen, claro, abesten dute, baina eta zergetik ez instrumentoekin, jo, claro, ze instrumento erabili ditzakegu? Txirula, imposible, oza, txirula, baina dauzkagu orfe instrumentazioa, esango diazue, jo, baina eske oso arrestiak dira, egia da, nik lengua astean erosi dut berri bat, hemengo hauek ez dira nereak barkatu, dira lehen erabili dituetak, nik ekarri ditut beste batzuk, eta nereak dauzkate, oi, oza, ni hasi nintzen, ni hasi aurretikan, ja bazeuden. Etxosun daude, 30 urteko instrumentoak. Baina zer rolloa da, iruitze bat zaizu merezi duela, ba, pixkana, bueno, erosten joan, ez da? Eta posibilitateak izugarriek ematen ditu. Nik adibidez, esate izuet, komentario bezala, ez da? Duela urte batzuk hasi nintzenean, instrumentoak erabiltzen, esaten duen, kantu hau landu behar dugu, instrumentoak ateratzen ditun, 25, 20 minutu pasatzen ditu ateratzen, eta gero beste 20 minutu sartzen, bueno. Eta gaina, gogoratzen naiz, mueska bat jartzen duela bakoitzean, ton, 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 jakiteko hartzen bat aldiz, ez da, gogoratzen naiz hori nuela, naiz gogoratzen zen bat aldiz. Guain, bueno, ba, egokitu egin naiz, zer egiten dut? Bueno, ba, instrumentoak gordeta dauzkat, eta iruilean behin, bermatzen dut, nire ikasle joko dutela, instrumentoak joko dituztela. Orduan, aste batean esaten dut, pun, kokatzen ditut instrumento guztiak, eta ume guztiek, hiru urtetikan, 6. mailara, guztiek jotzen dute, saio guztian. Karo, horrek suposatzen du, programaketa bat behar dezula. Pentsatuta izan behar duzu, hiru urtekin zerein daiteken, 4 urtekin, 5 urtekin, 6 urtekin, eta bueno, gutxi gora berako zerbait, egina daukat, eta egia esan, oso ondo funtzionatzen du. Orduan, beti da, egokitzea, ez da, arazoak sortzen dira, nola soluzionatu, eta guain ikusiko deguna da, bueno, ba, esperimentatzen ari naiz, esate izu eta esperimentatzen ari naiz, baina pozik nago. Ikusten dut funtzionatzen duela. Bueno, txorrada bat irudi, baina umei izugarri gustatzen zaie. Hau da, ni dauzkat zuzendari batzuen argazkiak. Eta orduan dauzkat beraien izenak esaten dut. Venga. Au. Venga, Ainhoa. Zuzendaria. Txalo beroak. Txa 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 denak txalotzen dute. Ematen dio horrela kainabera bat zuzendariaren batutarekin. Eta bega esaten du. Au. Bon Karajan. Ho, txalo beroak Bon Karajan daukagu hemen. Eta bo, bera, txalo. Eta denak pasatzen dira pentsazazue, nola gustatuko zaien, ze denak desiatzen daude. Orduan, bere lana da. Nik beste gauza bat, nerezat importantea da. Ni txistularia naiz, eta txistuarekin ezkonduan dago, baina nire amorantea edo nire zera kutxuna gitarra da. Gero esplikatu godu beste gauza bat zergaitik esaten duan hau. Orduan, oso gaizki jotzen dut gitarra, baina, bueno, modatzen naiz, eta gutxienez, umeekin modatzen naiz kantuak eta ikasteko, eta hori guztia. Orduan, askotan, gutako batzuk erabiltzen dugu CD-a, reproduktorea, eta alako kanta txirulakin jotzeko eta. Karo, ondo dago, oso ondo dago, baina kantua moztu behar balima dezu erdian, zer gertatzen da, berriro, CD-a, ez dakiz zer. Gitarrarekin hartzen duzu eta denbora guztian jodezakezu. CD-arekin moztu eta ibili gabe, jodezakezu 3-4-5 aldiz. Nik Bilbon hasi nintzen, lehen esan dudan bezala gitarra ikasten, zera japoniar batekin, japoniarra zen, hemen Bizkaia ingurukoa izango da, eta niretzat zoragarria da. Osa, niri burua irik, bueno, zera, mundua iriki dit, eta batez ere harmoniaren mundua. Zen eta txistua ez da harmonikoa, eta orduan txistuarekin nik ezin dut ezer egin umeekin. Ez dut, urtean behin edo bi aldiz jotzen diat horrela txoruan egiteko, baina bestela ez ditu balio txistuak ezertarako. Eta klarinetea, eta horrelakoak ez dute balio, instrumento harmoniko bat behar da. Pianoa ja beste gauza bat da, ez da, kategoria, baina gitarra ez da bat ere zaila. Hiru akordeekin jodaiteke edozen gauza, orduan nera holkua norbaitek ez badu zehatzen, nera holkua da gitarrarekin hastea. Eta besterik gabe ikusiko dugu bideo hau. Orduan, zer lortzen dut honekin? Lortzen dut, atentzioa. Ume guztiak daude berak markatzen die nun ari geran irakurtzen. Ulertzen, orduan lortzen detana da guztien atentzioa. Ze ni baldin badago igual. Orduan, gauza desberdinak ikusiko ditugu, baina, bueno, hasi ingo naiz. Pulsoa deno, pulsoa prestatu. Bat,
detallar. Sol, sol, mi, sol, sol, mi, sol, sol, mi, sol, sol, mi. Entzunde zuten azan adibidez, zera, Katalin izaneko zera horretan, ba, kantatxo bat, oso oso polita, bi edo ikutazen dut, ez da zoragarria, bat, azan. Horrela, horrela, triste zera, izara, triste nago, triste erori egin naizta. Gitarran horrela bat hartzen da, eta ez da gara horrela egin. Oi, markatu. Kandela hartu dena itzaldu, ez itzaltzea nahi badezu zeuka matatu. Dira oso gauza xinpleak, oso politak eta asko gustatzen zaizkienak. Orduan, kantu hori hori hoietako bat zen adibidez. Orduan, landu dugu eta gero instrumentuekin segituan. Eta orain, esan dudan bezala, berriro, esperimentatzen ari naiz. Harmonikarekin gertatzen da gauza bat. Gero, zue joko dezute, harmonika honek lau zulotxo ditu, lau zulotxo ditu. Gero ikusiko duzu zergaitik handan magikoa harmonika, baina nik egiten dudana da. Zeloa jartzen diet hemen eta hemen. Hau da, harmonika hauek oso erreiz hausten dira, oso hauskorra dira. Eroi ezkero, ai, Antxon, izuratu zai, bueno, ba, zaindu, esan dizuet. Orduan, hausten direnean, bi hauek funtzionatzen dute. Eta hemen dago sol, eta hemen dago mi. Orduan, guain ikusiko duzute, eta berriro esaten dut. Bideo hauek ez daude prestatuak, para quedar para la galería. Daude, benetan, o sea, momentuan grabatutakoak, ez daude prestatua lehenagotikan. Hau, esperimentatzen ari naiz, Beraiei, beraiei. Pulsua prestatu.
Vale. Bueno. Vale. Bueno. Oso denbora gutxi daukagu eta aldan azkarrena eta zuen laguntza eskatu nahi dizuet. A ber. Ni gogoratzen naiz kurrikulumak lantzen ditugunean eta besteak beste askotan jartzen du. El niño tiene que improvisar. Eta ni beti esaten nun, jo, qué bien, tiene que improvisar. ¿Y cómo improvisa? O sea, eta zer, zein berdet, inoiz zenuen ikusi proposamen bat improvisatzeko. Bueno, ba, nola, lehen esan dizuet, gitarra ikasteko tipo batekin harremanetan jarri nintzen, eta klaseak ematen zizkian bi hiru astetan behin edo. Enuen ezer ikasi, enuelako ezer demorarik enuelako ensaiatzeko. Baina egun batean, erakutsi zidan alako sekuentzi bat, bera jazz gitarrista da, eta esan zian, beira, nosotros, bueno, badakizute jazzean improvisatzen dela, eta orduan, dauzkate, nik ez dakit, ni musikari mugatua naiz, ni dauz, harmonian dakizkit lau gauzatxo. Eta erakutsi zian gauzatxo bat, eta jo, hasi nintzen esperimentatzen, eta ikusi nun oso ondo funtzionatzen zuela. Orduan, agian ingo dugu gauza bat, jo, nik ez dakit, ekarri dut guztia, igual esperimentatu, eske ez digut denboraik emango, gero harmonikara pasatzeko, orduan, ingo duguna da ikusi, nik pertsatuan neukan zuek egitea. Hau dira, hirugarren mailakoak, baina lehenengo mailakoak ere egiten dute. Arazo txiki bat, nik hemen egin dudana da improvisaketa. Improvisaketa egiteko beharrezkoa da pentatonikoa. Pentatonikoa badakizu zer den. Da, eskala bat, nun tono erdirik ez dagoen. Mitikan fara ebitatu egiten ditugu. Nola, ba, mitikan solera saltatuz, orduan, ja ez da tono erdi, ba, da tono eta erdi. Orduan, zer gertatzen da? Ba, magikoa da. Da, pentatonikoa, penta. Tóniko edo eskala txina deitze zaio. Zergaitik handa magikoa, denek jota ere, inoiz ez dagoelako disonentziari. Bueno, batzutan esan dezu, baina, bueno, eramangarria da, entzungarria da. Ez da, eskala guztiarekin jotzea bali madegu hori ez inorka guantatzen, bai? Orduan, sekuentzia, bueno, hor ikusiko dezute ze grabatu dut ere. Hau guztia honetarako prestatuta dago ez dago lehenagoko asmoarekin, baizik eta gaurko prestatuta dago. Orduan, ez dugu joko, pena ematen dit, ze nahi nuen zuek esperimentatzea, baina harmonikara pasa behar dugu, eta gero gaina abestu egin behar dugu. Improvisaketa. Bai, esan nahi nuen zen, improvisatzerakoan, bi gauza egiten ditu desberdinak, eta bat etikan egiten dut batzutan kanta bat sortu, eta bestatzutan improvisatu. Diferentzia zein da, kanta bat sortzerakoan esaten diet, bueno, egin behar dezute, kantu bat, hola eta hola eta hola. Azkeneko notak izan behar du sol, ze sol pentatonikoa erabiltzen da. Azkeneko nota sol, eta gero izan behar du dan, dan, dilindan, dan, dan, dilindan. Orduan, nik gitarra jotzen dut, beraiek entrenatu egiten dute, eta gero jotzen dute pieza bat. Bai, eta gero, kantua sortzeko, klaro, esaten diet, ezin du pasa si notatik angora. Zergaitik an, ba gero kantua bihurtu behar balima dugu, si nota edo re eta mi balima ditugu oso altuak dira. Orduan, ebitatzen ditut, orduan, alako pauta batzuk ematen dizkiet. Zer gertatu da? Improvisatzean esaten diet, nahi dezuten egin, baina gertatzen da gauza bat, eta da, lehen dikan, eman dizkiedan mezuak kantua sortzeko, dan, dan, dilin dan, azkenean buruan sartzez daie, eta nahiz eta nik esan, jo nahi dezutena, hau da, tata, dilin, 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 jotzen dute, dan, dan, dilin dan, eta ikusiko dezute askok hori egin dutela. Bai? Oso azkarrari nahiz, lasaiago egin ezkero, ba, nik uste hobeto izango litzatekela. Bueno. Tendencia esta tenda oso fuerte jotzera eta buruan sartu bertzaiez suave jordezu.
Bueno. Gero egiten duguna da partitura egiten diet, eta, bueno, gustatu zaitan esaten diet. Bai, oi, gustatu bat zait baten bat, aizu, errepikatu zazu hori, errepikatzen dut, eta benga, goazen guztiak ikastera. Eta pam, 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 papere, oi, idazten dut, ere, ba, konturatzeko nola hori idazten den, eta barraka bar. Bueno, improvisaketa, eta bukatzeko, ba, hori, estreno mundial, harmonikarekin. Bai? Bai? Musikari baina gehiago da zuek, o sea, zalantzari gabe, ni zetitzen goi urtekin eta ez dauka harmonia, koaren harmoniara egin ui, barkatu. Esan nahi dut, harmonia ni txistularia naiz eta egiten ditut ala nere gauzatxoak, txapuzta nere txapuzilak egiten ditut hiru ahotsetara, baina gitarrari esker, akordei esker, baina nik harmonizatzen zorra idea. Bueno, orduan, geratzen zaigun denboran, bi gauzatxo. Harmonika jotzeko, a ber. Denoi ez dizuet emango, zerren eta ez digu denboraik emango. Ze beste gauzatxo bat, batekin bukatu nahi nuke. Banatu itzazu paperak, bai. Bueno, jak ekarri ditudan, harmonika guztia banatuko ditut. Venga, prest. Bai, mesedez. A ber, lehen bai lehen egiten dugun. Bitartean, bideo ikusiko dugu. Bai. Bueno, nik hauek erosten ditut, erbitin, donostin, baina joner dira, edo zein tokitan saltzen dituzte eta 4 euro balio dituzte. Lau, iru, ez dakit, lau, iru edo lau. Eta beti honekin azten naiz, gero bluseko horat. Hau dira 6. mailakoak. Azten naiz 5. mailan, eh? Neska hau, guen dela bila bete etorri da ikastolara. Baina gauza da, lehenengo gunean ja jotzeko gai direla. Ja, banatuak daude. Venga, 6 minutu behatzen dizkigu. Bueno. Bueno, itxoi pixka bat, mesedez, itxoi pixka bat. Papertxo bat daukazu ez da, begira, begira. Harmonika, txirula, zulo bat, bestea, bestea. Hau ez detapatu, txapuza. Entzun. Bakarrikan jakin berdet, aizia. Gero, hombre. Gero, hombre.
batekin ikasi ondoren, hemen daukat. Gero pasatzen gera bluesekora. Arazoa zein da? Bluesekoan zuro gehiago dauzkat. Orduan, zuro hauek, claro, nola egokitzen dira esaten dute. Tapatu dutik zuro gehiago. Orduan, zuen Espainia jugo dira laugarren zulora. Orduan, azun hori da goa. Honek ditu, eskala hemen azteko oso arraroa da, bluesekoa eskala da. Eta hemen, aukera gehiago ditu. Hor arte, eta gainera, da, osea, ipadiru dira, hori nola jotzen duzu? Pentsa zazu behar? Bakarrik egin dudan da, hartu bota, hartu bota, hartu bota. Bai, benetan, nik ez dut inoiz harmonika jotzen, benetan esaten dizuet. Nere amamak, nere amari pasazion, zera Gipuzkoako herri txiki batekoa da, Matximenta izeneko herri batekoa, eta nere amamak pasazion nere amari, neri pasazion, eta nik etzian ezer erakutsi, hartu nuen harmonika, eta ai, ba, basi nintzen. Eta gero, urte batzu beranduago ikastolan esan du, probatu ingo dut, guain dela 15 urte olakon bat. Eta dara mat, urtero, izaten da eromena, hilabete bat, bi hilabete eromena, gero pasatzen zaie, baina baita ere, nik prestatu berko nuke material gehiago, eta jo, azkenean bukatzen duzu, alare blogean badaukat material pixka bat, eh? Bueno, gauza bat ingo dugu orduan, begiratu, hor daukazue zenbaki batzuk eta bi izera, bi gauzatxo bat, aizea bota, iruki bat. Aizea bota da. Bota aizea, mesedez. Fuuu. Eta bain hartu. Bera, orduan, irukia da bota. Eta marratxoa da hartu. Bale? Gero, zulotxoa ez badezute justu asmatzen, ez du importa. Kumbaya jauna ezagutzen dezue. Kumbaya jauna, kumbaya, kumbaya jauna, kumbaya. Bueno. Abestingo dugu. Entzun. Gero itzuliko iztiaztu emesedez harmonikak, eh? Bueno, guazen, bueno, denok ezagutzen dezue, iso, entzun, bueno, ez, mikrofonoa, barkatu. Barkatu. Bueno, guztiok ezagutzen dezue, bizkaitarra da, Gabi de la Maza. Bai? Denok ezagutzen dezue, Gabik dauzkalako, eundaka milaka bideo, karaoke, bale, oso ondo. Nik ikastaro batean ezagutu nuen Gabi de la Maza. Nemilen, ba, karaoke egitera zitzaizkidan, eta beste txistulari batekin topatu nintzen, karaokeak egiteko, eta ere, ba, zeuen programa bat. Probatu nuen gau hartan, eta zen, baia, mierda, osea, tercer mundu, osea, hau da, del año de la pera. Eta hurrengo gunean, biok, horrela hitz egiten ari ginela, Gabi de la Maza bestearekin karaoketa zi, aila, ostia, zei dituk, junginen bere gana, eta, bueno, Gabi de la Maza lagun nahi nintzen, bere materiala pasazidan, erakutsi zidan, nola egin. Orduan, gauza da, zuek ezagutzen dezue bideoak, baina karafun, zuetako batzuk ezagutuko zuek, beste batzuk ez. Karafun da, Gabik erabiltzen duen programa hau egiteko, berak erakutsi zidan eri. Ba, pentsatzezu ez ze aukerak ematen dituen, ikusten dezute ez da? Bueno, hau da, azkeneko egin dudan zera, musika ez den nik egin, eskuratu nuen, berritzeguneko. Pentsazazue, volumena jarri mesedez, eta kantatzen hasi aurretikan entzun ingo dugu, eh? Posibilidadeak erakusteko, bi gauza batez ere. Jarri volumena mesedez.
aurreatu ingo dut. Aurreatu ingo dut eta gero atzera joango era. Begira, kei, tonalitatea, nire ikaslekin izke ez dira iristen. Baina tiempo real, iru tono, iru segitono bera. Edo, eske oso azkarra da kanta. Eske oso mantxoa da kanta. Usten dezue, orduan, orain dela, Gabi ezagutu nuenean, etxera joan itzen, eta pasan un hilabete bat karaoke egiten. Inditut, bueno, inditut berrogeita hamar horrelakoren bat. Eta ja, nazkatu nintzen, eta ja, noizean behin egiten ditut. Hau da, adibidez egin dudan azkena. Orduan, eta ja bukatzen dut, guain abestuko dugu, eh? Bai, barkatu. Ez, esan nahi duana da, bosgarren... Oi, ai, jo, barkatu, Ez, aurten prestatu dut bosgarren kantu txapelketa ikaslekin. Orduan, hau edauzkat, nahi nizuen jarri, baina YouTubeko zeharik ez dago, interneteko sarbiderik ez dago, konexiorik. Orduan, nire ikaslekin, antolatzen ditut, laburtu ingo dut. Edo kantatu dezakete, irunaka, binaka, edo banaka. Lehenago kantak ikasten ditugu, mikrofonoa jartzen ditut, eta pantalla daukate. Eta honekin, ba bueno, txoratzen ume guztiek abesten dute. Eta gero, kanporak eta egiten dugu, euskeraren egunean, eta gero, oberenak, Gipuzkoako kantu txapelketara eramaten ditugu. Benga, abesten dugu! Ui! Aizue, abestu inberdezue, eh? Ai, ez dakit ze pasa... Ah, bai. Gaztandu nazaz urain ururdin Bueno, ikusten dezute ezta, aukera zoragarria. Karo, zein da hemen, zein interesgarria izango litzateke, denon aportazioekin pixkana-pixkana osatzen joatea. Aio berriena Begiek entzuten ez dutena ezute. Orduan, gai izango bagina, nik nera asmoa da bideotutorial bat egiteko nola egiten diren jakiteko jendeak. Egingo dut. Eta apuntatu zazuen nahi bat ez dute, har jarriko dut. Ez dakit noiz, beti zaten ingo dut, baina guen ja behartutan dago. Osea, egingo dut, benetan. Eta da, musikaenea.blogspot.com.es uste dela. Eta gero ikaslekin erabiltzen, eta hor dauzkat materialak. Ez dago oso ondo bloga, zeren eta arazoak izan ditut. Egin nuen, 2000, berri esango dut, musikaenea.blogspot, badakizute blogerren zera. Hasi nintzen blogarekin, guain dela, 2009an, baina arazoa, bueno, plataforma kendu intzuten. Gero pasan nintzen ikasblogera. Ikasblogere itxintzuten, eta guain pasan naiz blogerrera. Karo, trasbase horretan galdu dut informazio pilo bat, eta guain dago nahiko desastre, baina da horregaitikan. Ez didalako utzi importatzen, esportatzen, badago modu bat importatzeko, baina ez ditutzi. Eta hau da guztia.